Bueno, praktika hau egiteko, prestatu behar duguna da olako botila bat, baldin bada handiagoa hobe, 2 litrotakoa baldin bada hobe, baina, bueno, egin behar zaio hemen zulo bat tapoian, eta gero beste zulo bat hor, bale? Irteera eta sarrera. Bueno, hau dira gure birikak izango balia bezala. Bai, ordu simulatuko dugu, gure birikek tabakua nola erretzegoen. Nola lortuko dugu hori? Botella hau urez betez goraino, tapoia jarriko jau, eta tapoia hontan zigarrua jarrikoet. Bai, bitartian Aitorrek, ingona da hemen jarri duten zulo hau tapatu. Zigarroa piztutzian, zulua askatuko Aitorrek, eta ordun ura hemendik ateratzen nahi da bitartian zein gau. Haizi hartu, eta haize hartze horrekin zigarrua erretzeko efektua simulatuko dugu. Orduan, botella betekoa, kez. Botella nola estan oso ondilea, zigarro osua ez du erretzen, baina ikustea nola absorbitzen, bale? Gero, zigarroak kenduko dugu, tapoia kendu, hemen papel zati bat jarriko dugu, tapoia jarriko jo berriro, eta hemendik putzitian barruko ke guzti hori kanpo ateakoa. Eta papel hori izangoa gure biriketako edo arnasetako filtro bezala. Eta ikusiko dugu bertan zer gertatzean, ze sartu duen tabakoko ke horrek gure biriketa. Bale? Ulertu zu, Aitor? Tapatu behar dezu hemen, ondo, bai, urik esateatzeko. Ondo tapatu, Vamos, está saliendo. Bai, tapatu ondo. Baina, honea moituko dugu. Aitor, honea moituko dugu, Bueno, orduan, esan bezala, bain zigarroa jarriko dugu. Hemen gure abuan. Bai? Istuko dugu. Askatu Aitor. Uste zuen, hola hoain, kez betetzen nahi da, gure birika erretzen nahi dalako, bale? Zigarroko kalada bat hartzian, gertatuko litzaken berdina. Su puta madre. Filtroraino kasi. Bai. Ez dut zigarro osua jarri lehenokua aprobetxatzeko. Bueno, ja kenduko dugu, ze ja hau ez gendun erreko, ez? Bueno, hori da gure biriketa sartuan kia. Orduan, oain. Jarriko dugu hau? Ez. Eta zenek ingo du putz zulontatik? Berdet bolondrez batek zulontatik inberdu putz, barruko ke guzti hau kanpo ateatzeko. Ni de coña, mira que escucho. Venga, erretzeu mate. Baina putz bakarrekin behar da. Venga, iraia, amets. Venga, guretako batengan, aroa, sondo. Eskerrik asko. Osapena. Menik gaimardezua izia bota, eta kanpoak ateakoa. Osua, Fuerte. Bai. Vale, eskerrik asko. Ai, puskatu inda, papela. Bueno, uste zuen, hau da biriketan gehatuko litzakena. Uste zuen, alkitrana, zigarruak dazkan konposatu kaltegarri guztik, gehatzaia bertan. Vale, oain,